Niretzako, txapel hau eharra da eta ore handi bada, baina nik goia oen dela 8 urte, bigarren egite horrekin jonun. Hoi da nik hartu dezakean sorpresarik handina eta hontan ez da poz mota hori izan, ez da lerketa bat izan. Gero izan da, lan handia egin genuen atzo, aurretik ere lan handia egin da joan ginen eta gehiago izan zen, betetasun sensazio hori, finalan eguna iritsi zen, atzo eta hanin bartzan eta atzotan egin genuen eta sensazio horrekin nago gehiago. Igual txapela baino importantego atzo izan zen Alaia eta Biok pasatzea buruzburukora. Niretzat 3. buruzburukoa zen, baina lehendabiziko aldia zen nire belaunaldiko norbaitekin kantatzen nuena. Eta uste Gipuzkoako txapelketarentzat lekuko aldetik eta igual importanteagoa hori izan zela. Ja, belaunaldi bereko 2 bertsolari sartzea eta horrek simbolikoki esan egin guztiarekin eta hortaz gain, finalean ere presentzia ondina gure belaunaldiak zeukan ja eta ja, Oiana bera ere baino gaztexeagoa, baino bera ere finalean, gazteagoa diren batzuk oso txapelketa ona eginda eta usteet txapelaren azpian hori dena ikusten dela. Neurri handi baten, netzako gozada izan zen buruzburukora iritsi eta Alaiari begira hori ikustea. Begira borrokarako gogo hori eta zorroztasun hori bai fisikoki, ikusten zen konzentratua nola zegoen, baina bestelarek gaiei ertzak bilatzeko, nola gaiak berera eramaten zituen eta netzako Alaiarekin kantatzea, Alaia horrekin kantatzea gozada izan zen. Inasi ikusi nunen holtzara igotzen eta nola juntzan mikrofonorak batzen nintzen, bertso eskolan umetan ibiltze ginean, gurekin ibiltze zian neskaiekin ez. Inasi imaginatzea bere garaian, imaginatu ezin dugun hori, ze izango zen emakume batentzat bertxotan aritzea jende aurrean eta hori dena gaindituta atzo holtzan hola atera eta hola kantatzea ez dakit. Guk egiten duguna baino meritu handio dakara uste dut. Igual, batzutan kostatzegu baloratzea bertsozale batek egiten duen lan hori ez. Askotan gintzea bertsolarien izenekin, 80 ezagitzen bat bertsoarik parte hartu dute Gipuzkoakoan eta nik bertsoari banez, baina bertsozale ere bai. Eta filosofia uste gehien ona hori dela. Gaur kantatzea tokatzen zai, baina gero bertso eskolako klaseak eman barro baldin badia ere, juningo gara eta talde bat eukiko dugu inguruan eta gure ondoan badago jende bat, igual ez dakana plazan kantatzeko inungo interesik, bertsoa gustatzen ona besterik gabe, eta gaina antolatzeko eta eragiteko prest dagona ez. Txapelketak balio beharko luke olako jende gehiago hurbiltzeko gure gana eta batzutan punta erakusten dugu eta holtza gaineko hori, baina usteet holtza azpiko hori dela benetan indarra ematen diguna eta ez dakit, itzalean gelditzen da eta batzutan itzalegi gelditzen dute da nire zait.